Gradu hau berri nintzen, da hartu neban urte sabatikoa moduko urtetxo bat baseatzeko lana topatzen hizkuntzak hobeto ikasteko. Kenian munduko beste puntera etorri nahi, herri txiki txiki batetik. E, da herrialde bat etorri horretik enakina isa SB honi buruz, da bai, aventura. Bai, lehengo Oaklandera heldu bitzen, da hor paso nitxun lehengo hiru astea, lehengo peleuak eta itxen bankura tal, bestia tal. Bai, Ashburton deitzen dan neko, bueno, herri txikisa dan Zelanda berriz esateko, baina berez nahiko handisa da, bazkenean espazio asko azten da belako. Nire ideia da oingo lana bukatu eta urrengo lanetan ja nahiko neban hortikultura, agrikultura, hau lagatzia alde baten eta saiatu beste mota bateko lana topatzen. Kaixo Izar, zer moduz? Ondo. Zelanda berexen zauz, antipodetan, dagoeneko egokituta ja horko egunerakora? Esango noan, baiet, ja pare bat hilabete noia, baina azkenian hemen leku batetik bestera nabil mugitzen, da lan batetik bestera aldatu itzen da horrete gisa, orduan, denbora guztia nuitzen jarretxu jar. Eta salto handixe izan da? Elgeta batetik munduan beste puntara joan eta... Bai, asko. Azkenian munduko beste puntera etorri nahi, herri txiki txiki batetik. Da herrialde bat etorri horretik enakina isa SB honi buruz, da bai, aventura. 12 orduko diferentzia dau, samur esaten da, batetik bestera. Hori zela da hori zu? Asko eragiten dutzu? Esango neban, ez, nahiko ondo. Eta etxekuekin goterakoan eta, komunikaiterakoan eta? Horria, bai, arazoa sortzen dira, azkenean urrute gixak zaila dira, nik nire lanekin noingoz zaila ikusten dut, eta batez be lagunekin, azkenean danoke oso urrutegi desberdinak, hau lan desberdinak gaitxik, eta momentu baten koizitzia dano batera oso zaila da. Utikan ez dut euki aukeraik eurekin dei bat itxeko, baina, bueno, laizter. Gaur egun Izar, Ashburton, ez dakit ondo esan duten, baina izeneko herri hortan zauz? Bai, Ashburton deitzen dan neko, bueno, herri txikisa dan Zelanda berriz esateko, baina berez nahiko handisa da, bazkenean espazio asko azten da belako. Eta zelakoa da inguru hori? Ingurua, esan gurean dela, oso nekazal gunea moduan, da zelai asko, agrikultura, hortikultura asko itzen da gero behi eta ardi asko bai dago inguruan. Eta paisai aldetik eta menditsua eta? Bai, oin beko uartian dago, Zelandorreko beko uartian justo deitzen da Mid Canterbury edo eskualdia. Baina dago playatik 20 minutura, baina gero barrura utxu hau sartuta ja Zelandorreko alpiak dianak dare, orduan bai, neko menditsua. Gaur egun hor zauz, baina azkenengo 2 hilabete eta erdi honetan, ibili zara batetik bestera, ezta? Bai, lehengo Oaklandera heldu bitzen, da hor paso nitxun lehengo hiru astea, lehengo peleuak eta itxen bankura tal, bestia tal. Da gero ja behin lan autobota beko uartera etorri ginen Cromwell deitzen den leku batera, Central Otago eskualdean. Hor kixa batzen ibili ginen lehengo lan moduan, da gero hortik zuzenian bagona etorri gaurrengo lan moduan. Ez dut kixegi ikusi, ordan hortxe. Oakland bera da, ezta? Herrialdeko hiri ezagunena bentzat, nahiz eta hiriburua ez izan? Bai, ezagunena hori da, Oakland, bai. Eta ze pentsa osatzun? Europako edo beste herrialde batutako hiri handisekin alderatuta, neko hiri txikixa pentsatzata, hemen hirixa da hori, eraikuntza oso altuak eta ikusten dian horre bakarrik zentroko pare bakaletan dana batuta eta gero inguru guztia da etxe individualak. Inglaterran edo Alemanan izango zen moduan. Orduan, hiri zentzazin hori bakarrik hori, zentrora joaten bazia CBD deitzen jakon horretara bakarrik ematen dau zentzazin hori. Bestela, bueno. Gustauzatzu bado zerbait jola bereziki gustauzatzuna hiri hortatik? Gustatzetak jende asko daura leku askotarikoak orduan dagoz, lehen komendatu den moduan, jatetxe, kafetegi asko, beste herrialde bateko janarisekin, edarisekin, supermerkauak eta bedake hainbat janari exotiko esango zianak, orduan hori alde politxa da. Eta herrialdetik orokorrian, badago arretia mundutzun zerbait? Hango oituretatik, tradizioetatik, kulturatik? Ezin izan dutola pertsonalki gehiegi ezagutu ebengo kulturak eta oitxurana, orduan
Enogo seguru, horrena. Zergatik erabaki zeben, munduan beste puntuara joatea, abentura honiek ikera? Gradu hau berri nintzen, da hartu neban urte sabatikoa moduko urtetxo bat baseatzeko lana topatzen hizkuntzak hobeto ikasteko. Da gero ikusten nuen nahiko zaila zuala nik ikasioten lekua dela, bueno, nik ikasioten aldetik diseinu grafikotik eta lana topatzia, ze gainera nik nire burua noan prest ikusten guztiz horretarako, da zoan, da zein goto, izela jarraitxo, da lagun batek ideia sartu zuzten, Australiara joateko, working holiday jende asko entzuten da joaten dela, tal, da ziren horra joateko aginan, baina hain famosoen da, eta hain beste jende nahi zegoen, oso zaila izan zela bisoa lortzeko, eta esagin, bueno, da, zelanda berri xau, noan daula, igual, izan leke da, eta hemen bukatu dut. Zein izan da, bidaia edo abentura honen helburua? Munduko leku berri baten eban ezagutzia, esperientzia bizi, lehengo aldiz herrialde desberdin baten ere kabuz mantentzia, lana, hizkuntza desberdina, jendea ezagutu, da nete pixkat. Oingoz, aurreikuspenak betetzen David? Bai, nahiko ondo. Nekixen hasiera baten zespero zen eban guztiz ezagutzen herrialdia, nekixen oso natura politxakala, eta, bai, euneko ja ikusitxa pertsonan, bai, egisa da, eta, bueno, bai, orokorrian zegoenan baietz. Zelako lanak indituzu hor? Oingo zegona egiten bat agrikultura, hortikultura munduan lanian, gerezisa batzen, da oin zagarra batzen nahi. Ingelesa idagokizionez eta hobetzeko edo, trebatzeko esperientzia politxa? Bai, justo Australiako bisaua lortzeko ingeleseko titulua eskatzen dabe, orduan horretan ibilin ditzen etorri horreti, baina gauza bat da azterketa bat itxia eta gero ja egunerokotasunean zela erabili, orduan, bai, bastante praktika ona da. Ingelesa bai, baina maorixari buruz be interesa osara, zerbait bentsat. Bai, oso interesantia petzatzen eta hizkuntza moduan da kulturia eta euren historia, baina zaila topatzen dut hondikan maori pertsonekin ikustiak alian da euren gana berbaitxea da ez dakit, zaila, orduan ez dut euki esperientziaik euren hizkuntzia guztiz entzuteko lehenengo pertsonan edo, baina bai. Zaila da, euren gana gerturatzea? Bai, dake euren historia etxek eta olako estantzia gogor bat indartsua, euren kulturia babestu biharra orduan pixkat, como que bildur pixkat ematen da gerturatzea. Dana ala gustako zatzun, ez da, hori gertu dutik ezagutzea? Bai, oso hizkuntza interesgarri pentsatzata. Urtebeteko bisa dakotzu, ondiok falta zatzu hilabete batzuk aurretik. Zeintzuk dira zure aurreikuspenak, hemendik aurrera? Nire ideia da oingo lana bukatu eta urrengo lanetan ja neko neban hortikultura, agrikultura hau lagatzia alde baten eta saiatu beste mota bateko lana topatzen. Eta lanak ere ematen doztan lekuetara joan, horre bizitau, jende gehiago ezagutu. Bisa luzatzeko aukera bakotzu, edo? Bai. Hori da, bisaua da bere urtebeterako da lagatzen dabe besti 3 hilabete luzatzen da horretarako eskatzen dabe 3 hilabete lan itxia hortikultura, vitikultura munduan, da horra etxeek ibilinen geixa batzen, da bain zagarra batzen. Eta gero, horko egunaldi bukatutakoan, elgetara buelta, edo zein ja zure... Ondikan ez daket ideiak bez, onatorren itzen ideia oso fijoa barik, eta urtea jarraitxoala ikusiko zein, baina bai da gadola fonduan ideia edo gogoa igual, Australiako bisaua lortzen saiatzea berriz, abe erroinguan tokatzen da. Ederto, Izar, segi, aprobetxeiten esperientzia eta ondo segi. Eskerrik asko. Gero arte! Agur!